Gizon, izaioa naiz eta nire asmoa da kontatzea zer daukadan kasuaren barruan eta zergatik da importantea niretzat. Kuadro hau da importantea niretzat egin ziren lehenik nire urtebetetzean eta daukat nire logelan zintzilikatuta. Argazki hau da importantea niretzat ze joan nintzen Eurodisneyra nire jaunartzeagatik. Argazki honetan nago zaldi baten gainean eta izan zen nire lehenengo aldia zaldi batean. Argazki honetan nago nire lehenkusinekin nire izeba eta osaben eskontzan eta importantea niretzat izan zen nire lehenengo eskontza. Diruzorro hau da importantea niretzat daukat txikitatik ja ez dut erabiltzen, baina oroitzapen bat bezala gordetzen dut. Eta azkenik boligrafo hau importantea niretzat oparitu zidan nirenek eta zerbait importantea idatzi badudanean honekin idazten dut. Hau izan da guztia, espero dut gustatzen.